Zure seme-alabak ikasbidean duaz, eta ez dakizun nondik hasi? Filmagoi kooperatiba gera, ikasbideetan espezializautako Euskal Bidei Agentzia. Badakigu, guraso askorentzat, seme-alaben ikasbidea antolatzerako momentua burua uste handi bat izaten dela. Baina lasai, zure seme-alabak bideia epiko hori segurtasunez bizitzeko modua daukagu. Zu, etxian lasai geratzen zeran bitartean. Baina zer da zehazki hitzen duguna? Bideia erabakitzen lagundu eta bideira jun aurretik zalantza guztiak argitzeko gu geu gerturatzen gera bilerak itxera. Gurasoak ikasleen datuen zerrendekin aurrera eta atzera ez ibili eta datuen babeslentzan pegarik ez eukitzeko izen emate plataforma digitala daukagu. Familia bakoitzan ordainketa kuotak banaka zenbatzen ez ibili eta ogasunan alertarik ez jasotzeko hauen jarraipena arduratzen gera. Europar osasun txartela, ertzainetako baimena eta guzti hauen kudeaketan ere laguntzen dizuegu. 24 orduko asistentzia ere ematen dugu bideian zehar. Ez daukazula irakaslerik? Lasai egon, begiraliek lan itzen dugu eta protokoloak aplikatzen duguz. Hau dana esan da, nik ez nama zalantzerik eukiko, utzi bidea gure esku. Ze gogoratu, bizitzeko daude, bizitzera gatoz.